Eraiki zubia amalurrari. Eraiki zubia askatasunari. Eraiki zubia bakeari. Eraiki zubia berdintasunari. Eraiki zubia gazteriari. Eraiki zubia justiziari. Eraiki zubia munduari. Eraiki zubia gure historiari. Eraiki zubia lurraldetasunari. Pesca 1. Une historikoa bizitzen ari garen honetan, Madrilera goaz. Bai, Madrilera goaz autodeterminazio eskubidea aldarrikatzera. Amaiur, gure herriare bere etorkizuna erabakitzea ahalbideratuko duen aukera izango da. Independentziari eta estatu propioa osatzeari atea irekiko duena. Erronka handia da, eta handia izango da ere, azaroaren 20an emango dugun herri erantzuna. Azaroaren 20an, Amaiurren papeletekin bete behar ditugu Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako hautestontzia. Beraz, animo eta denok lanera. Konponbidearen eta dagozkigun eskubideen aldeko olako erraldoia sortu behar dugu hurrengo egunotan. Horretarako, guztion lana eta konpromisoa ezinbestekoa da. Eraiki zubia Euskal Herriari. Horrela, ostiral honetan, sorpelan egingo dugun mobilizazioan parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Gogoratu, ostiral 18a, arratsaldeko 7:00 udaletxeko plazan. Udaletxetik herritarrekin bakera zubia eraikiko dugulako, 18an Gu ere kalean egongo gara. Langileriaren indarrez Euskal Herriko zubia eraikiko dugulako. El 18 todos a la calle! Euskal preso eta iheslariek etxeko bidean margostuko dien zubia eraikiko dugu. Presoak kalera! Gure hizkuntza zubiaren zutabe nagusia delako, gu ere kalean egongo gara! 18an sorpelako emakumeok zubia eraikitzeko ezinbestekoak izango gara. Gure selekzioaren alde, Guk ere zubia eraikiko dugu! gazteok ere beste jendarte eredu baten alde borrokatzen dugulako, Guk ere zubia eraikiko dugu! Eraiki zubia Euskal Herriari!